Arratsaldeon eta ongi etorri magazinera, gaur urtarrilaren 19 da, asteazkena, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. 1866 koronavirus kasu hauteman zituzten atzo Nafarroan, 278 pertsona daude koronavirusagatik ospitaleratuta eta zainketa intensiboko unitatean daude hoietako 39. Operadore juridiko guztia biltzen dituen Nafarroko Justizi Kontseilua eratu da. Lanbide heziketako 11 ikasle nafarrek prestakuntza egonaldiak egin dituzte Italian eta Frantzian. 4 urteren ondoren kalean pentsio sistema publikoaren defentsan segitzen dute pentsiodunen kolektiboek. Modu irisgarrian Nafarroko gobernuaren prestakuntza apustu irisgarritasunaren eta gizartaratzearen arloan. Urtarrila osoan zehar mintzakide programan parte hartzeko izen emateko epea irekita egonen da. Mila 866 koronavirus kasu hauteman zituzten atzo Nafarroan. 278 pertsona daude koronavirusagatik ospitaleratuta eta zioetan daude horietako 39. Lan baja jaso ahal izateko aurrerantzean antigeno testa osasun langile baten aurrean egin beharra dago. 1866 COVID kasu atzeman dira atzo Nafarroan. Osasun bideak asteazken honetan emandako behin-behineko datuak dira. Astelenean 2251 positibo berri zenbatu zituzten, igandean 1385, larunbatean 1314 eta ostiralean 1854. Duela astebete 2989 kutsatze hauteman zituzten. Ospitaletako egoera zaila izaten segitzen du, atzo 2 hildakoren eta 25 ospitaleratzearen berri eman zuen Nafarroko gobernuak. Atzoko datuen arabera, ospitaletan berriz 278 pertsona daude koronavirusagatik ospitaleratuta, eta zainketa intensiboko unitatetan daude hoietako 39. Atzo Iruñerrian erregistratu ziren 600 kasu, hauetariko 69 Txantre auzoan, 62 Bigarren Zabalgunean, 60 Arrotxapean eta 55 Donibane auzoan. Ondotik, Tutera herria 100 kasutik gorarekin eta Sarriguren 80 positiborekin. Bestetik aipatu ere, joan den ostirala arte, norberaren etxean egindako antigeno test batean positibo ematea aski zen baja hartu ahal izateko. Aski zen osasun etxera deitzea eta horren berri ematea. Ostiralean ordea, Nafarroko gobernuak protokoloa aldatu zuen, ordutik bigarren autotest bat egin beharra dago, bigarren kasu horretan. Osasun langile baten aintzinean. Hori egiteko 2 aukera daude, osasun etxean egitea edo forenen. Non egin behar den jakiteko osasun etxera deitu beharra dago, prozedura horren ondorioz, hainbat kutsatuk Iruña zeharkatu behar izaten dute baja hartu ahal izateko. Operadore juridiko guztiak biltzen dituen Nafarroako Justizia Kontseilua eratu da. Lehenengo bileran, departamentoaren ildo estrategikoa jorratu ziren, hala nola digitalizazioa eta adimen artifiziala, azpiegitura judizialak, bulego judizial berria eta justizia errestauratiboa eta betearazpen penala. Eduardo Santos, Nafarroko Gobernuko Migrazio Politiketako eta Justiziako Kontseilaria, Nafarroko Justizia Kontseiluaren eraketaren buru izan da. Kontseilu horren helburu nagusia foru komunitateko mundu judizialeko operadore guztien arteko koordinazioa hobetzea da. Foru Gobernuko Justizia Zuzendaritza Nagusiak ezarritako ildo estrategikoak alegia. Lehenbiziko bileran, departamentoaren ildo estrategikoak jorratu ziren, hala nola digitalizazioa eta adimen artifiziala, azpiegitura judizialak, bulego judizial berria eta justizia errestauratiboa eta betearazpen penala. Lanbide heziketako 11 ikasle nafarrek prestakuntza egonaldiak egin dituzte Italian eta Frantzian. Urtarrilaren 16an abiatu ziren Turin, Zelano eta Pauera. Nafarroko lanbide heziketako erdi mailako eta goi mailako 11 ikasle Europako hainbat herrialdetara abiatu dira aste honetan. Erasmus programan jasotako 13 asteko prestakuntza jarduerak egiteko. 2021-2022 ikasturte honetan kanpora irteten da lanbide heziketako bigarren ikasle taldea da.
Lehen taldea pasaden irailean joan zen eta martxoaren amaiera aldera 100 ikasleko beste talde bat ateratzea espero da. Talde ugariena, lanbide heziketako erdi mailako eta goi mailako ikasleek osatua. Mugikortasun horiek Europako batzordearen Erasmus programaren bidez finantzatzen dira. Zehazki pasaden igandean urtarrilaren 16an abiatutako taldea Italiako Turinen 6 ikasle eta Zelano 4 ikasle hirietara eta Frantziako Po hirira ikasle bat joan dira. Turinen Italian prestakuntza jasoko dute David Lozano, Dario Jordan, Lidia Legaz, Arkaitz Eza, Adriana Fernández eta Vanessa García. Zelanon Italian prestakuntza egonaldiak egingo dituzte Irune Goikoa, Amaia Andueza, Edurne Artigas eta Paula López, azkenik Isaac Zetxeto, Paurara joan da bere prestakuntza egonaldia egitera. 4 urteren ondoren kalean pentsio sistema publikoaren defentsan segitzen dute pentsiodunen kolektiboak. San Antone egunean Elizondoko plazan elkartu ziren Baztan Bidasoko pensionisten elkartea. 4 urte pasadira mugimendu hau abiatu zenetik eta jakinarazi zuten, pentsiodunen mugimenduak leku bat ireki duela Euskal Herriko jendartean eta Estatu Espainiarrean ere erreferente bihurtu dela dauden pentsiodunen mugimenduentzako. Taldearen iritziz agerian geratu da ez dela norgehiagoko dinamika bat, elkartasun eta persona guztien bizi duin baten aldeko lan tinkoa baizik. Pentsiodunen borrokaren izenburuak ere gogora ekarri zituzten Baztan Bidasoko pentsiodunen mugimenduko kidek, gisa hontara gobernu sozialistak eskuineko lobiekin hausteko gaitasunik ez duena agerian geratu dela adierazi dute eta borroka dinamikak ezin ditu besoa jaitsi. Borrokarekin segitzeko arrazoi franko badaudela, gogorazi zuten pentsiodunek osasun zaintza eta adinekoen zaintza alorrean ezin dugu besoak erortzen utzi. Bidasoako kirofanoa sos egoera jarri du administrazioak, Elizondoko osasun zentroan mediku gabeziak segitzen du. Taldearen hitzetan borroka hau ez da adinekoen edo erretiratuen afera bakarrik eta hori gero eta oihartzun zabalago hartzen ari da. Benetan jokoan dagoena etorkizuneko pentsio sistema eta zaintza duina eta publikoa da. Horregatik uste dute indarrak eta gazteagoen freskotasunak bat egin behar dutela. Emaitza duina lortu nahi bada. Sinetsita bai daude horrek ekarriko duela benetako errespetua eta aldarrikapenak gauzatzea. Modu irisgarrian, Nafarroako gobernuaren prestakuntza apostua irisgarritasunaren eta gizarteratzearen arloan. Gaur goizean aurkeztu da ikastaroa eta Nafarroako Administrazio Publikoaren Institutuak, Lehendakaritzako eta Gobernu Irekiko Zuzendaritza Nagusiak eta Ideas Fundazioak elkarrekin egindako lana da. Hay gente que piensa que las personas... Nafarroko gobernuak, Nafarroko Administrazio Publikoaren Institutuaren eta Lehendakaritzako eta Gobernu Irekiko Zuzendaritza Nagusiaren bidez Ideas Fundazioarekin lankidetzan modu irisgarrian deituriko irisgarritasun unibertsala eta gizarteratzeari buruzko sarrera ikastaroa bultzatu du. Eta Nafarroko Foru Komunitateko administrazioko langile guztiei zuzenduta dago. 10 orduko iraupena duen ikastaroaren helburua da adibide sinpleak eta esperientzia errealak tarteko irisgarritasun unibertsalaren zentzua azaltzea. Hain beharrezkoak zergatik den ulertzea eta bestetik ingurune, produktu eta zerbitzu irisgarrigokoak nola prestatu erakustea. Horrela bilatu herritar guztien mesederako izatea. Lehenbiziko deialdia otsailaren 7tik martxoaren 7 artean garatuko da eta matrikulatzeko epea zabali dago urtarrilaren 19tik 28 bitartean. Asteartean etorri dira Joseba Asiain Lehendakaritza eta Gobernu Irekiko zuzendari nagusia, Eba Zarrantz Napiko zuzendari gerentea eta Ideas Fundazioko Luis Casado prentsaurreko batera. Ezagutzera emateko halaber zeinu hizkuntzatan dagozkion xehetasun guztiak. Ikastaroa erabat eskuragarriak diren prestakuntza bideo sorta batekin osatuta dago eta desgaitasun motaren bat duten pertsonen zuzeneko kontakizunak dakartze. Model online plataforman eskura daude. 2 modulu barne hartzen ditu.
Irisgarritasun unibertsala ulertuz eta aniztasunarekin interakzioan 17 gaietan banatzen direnak. Hauetako bakoitzak azalpen bideoa, dokumentu osagarri bat ala nola ikaslek bideo ikusi dutela eta galdeketa ulertu dutela egiaztatzeko ebaluaketa bat barne hartzen ditu. Ikus-entzunezko materiala Ideas Fundazioak elaboratu du, helburu izanik berrikuntza eta inklusio soziala. Protagonistak dira desgaitasun fisikoa, bisuala, entzumen urritasuna, intelektuala edo psikosoziala duten personak, edo goi mailako gaitasunak dituzten personak zeinek azaltzen duten modu simple eta garden batean irisgarritasuna zer den eta desgaitasun motaren bat duten personekin nola garatu interakzioa. Urtarrila osoan zehar mintzakide programan parte hartzeko izena emateko epea irekita egongo da. Urtarrila osoan zehar mintzakide programan parte hartzeko izen emateko epea zabali dago. Ubebikoitza mintzalaguna.eus atarian zein tokian tokiko euskera elkartetan eman daiteke izena euskeraz bizin nahi dutenek. Mintzakide programak euskeraz hitz egiteko ohitura duten lagunak ohiturarik ez dutenekin elkartzen ditu eta eskualde bakoitzan izen desberdina du mintzalagun, berbalagun, mintzakide, solaskide, solaslagun. Iruñerrian bertan hainbat herri eta auzoetan egiten da eta erran bezala izen ematea telematikoki zein fisikoki egin daiteke. Lagunen arteko topaketak euskeraz egitean datza, hitz egin, egunerokoa errepasatu, jendea ezagutu, hori guztia egin daiteke mintza praktiketan parte hartuz gero. Oinarria hau da, astean behin behintzat elkartzea. Mintzalagunei parte hartzeko erraistasunak eman eta mintzalagunak euskeraz hitz egiteko eroso daitezen mintza praktika taldeak kideen zaletasunak, adina, bizitokia eta ordutegia kontuan hartuz osatzen dira. Azken finean mintza praktikak euskeraz hitz egiteko ohitura duten lagunak ohiturarik ez dutenekin elkartzen dituzten egitasmoak dira eta mintzakidek lortzen dituzten onurak euskeraz hitz egitea zaratago onura praktikoak, sozialak, emozionalak dira. Eta ordundik uste dut 7.000 mintzalagun inguru gaudela Euskal Herrian barna, sakabanoturik dauden, egitasmo desberdinetan parte hartzen. Eta hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte.